time to waste. Waste my time, I'ma make them wait. I'm a pancake bitch, but I take the cake. I'm gooey in the middle, baby, let me bake. Kaixo. Kaixo, atxaldeon. Berdin. Bueno, eskerrik asko. Bueno, eskerrik asko zuri, gonbidapena egiteagatik. Ka nervioso nago, esan biharret. Lehendabiziko gonbidatua zea gainera. Lehenengo eguna da eta bueno, a ber, ze ateratzen dan. Oso ondo. Aipatu behar dizut, atalaren izena, kamikazean dala, Bai. eta hortako outfit propioa daukat. Orduan, lehenengo eguna denez, jarriko dut. Wow. Ez dakit entzungo zaitudan, baina bueno, espero baiet. Ez du importa. Eta horrekoak bai? Wow. Bueno, hasi ginen 2016an elkartzen komikian inguru genbiltzan gehien bat emakume pila bat, eta utxune bat ikusten genuen, eta gure lanei irtenbide berri bat, edo, bueno, nik ordurako ja publikatzen nuen, da beste kide batzuk bai, baina, bueno, ikusten genuen, publikatzen nahi ginenak, betiko plazan edo esan degozagun argitaletxekin eta egunkarietan eta gutxiago ginela benetan komikiak publikatzen ari zirena baino, ez? Pixkanaka pensatu genuen zerbait sortzea, pixka bat indar hori erakusteko edo indar hori modu kolpe bakarrean irtenbide emateko, eta pixkanaka junginan pentsatzen nola egin, azkenean liburu bat ateatzean asuntu atea zen, erabaki jatea zen, eta liburua kaleratzeko, pixkanaka junginan erabaki batzuk hartzen, batzuk ardura gehiago hartu genuen, beste batzuk gutxiago, eta horrela juntzan eratzen azkenean estruktura bat, eta estruktura hori azkenean izan da kolektibo bat. Eta zeintzuk zate? Bertenak esaten dituna. Amets Gurtiola, Maite Gurrutxaga, Paula Estebez, Maite Caballero, Maitane Gartzendia, Teku Ona, Irati Eguren, Maite Caballero esan dut. Bai. Orduan, Paula Estebez, ez dutela esan usted, eta ni. Bilera horietan, azkenean ja erabaki ginunila liburu bat, junginan pentsatzen, nola ze formatu egiko zuen, objektu bezala interesgarria egin nahi genuen, horregatik bitintena, baita ere gai komun bat eduki beharko zula batasun bat emateko liburuari, eta horien artean izen bat behar dugu, eta orduan ingen zerrenda bat, eta zerrenda hortatik bozkatzen junginan, eta boto gehien atea zituen pust zan, baita ere, ez kolpearen edo ez usteko kolpearen onomatopeia dalako eta behar gertu zen. Gure helburua gehiago zen, komikigintzan ari ginen emakumeak eta bazterrean egotera ohituta gauden sujetuak geranez, azkenean helburu hori ere ematen da, baina bere zen komikigintza egiten segitzea, plaza hartzea, eta plazan tokirik euki ez duten narrazioi toki egitea, baina, bai, ulertzea zu, azkenean, zuk aipatu dezun helburu hori ere betetzen dugu. Ez da gauza bat hola gizartean presentzia handia daukan euskal gizartean, ez dago komiki irakurle askorik, eta oroar komikia irakurtzen duten personak, ohituagoak daude beste diskurso batzuetara edo beste korronte batzuetatik dauden irakurleak dira. Orduan, gauza batzuetara ohitua zegoen jendeak nerea ere ikusi du pixka bat arraro. Eta pixka bat aldarrikapena hori izan ze batzutan eskatzen zaigu narrazio konkretu batzuen formak hartzea guri ere, ez? Eta zergatik hori, eta, pixka bat ikustea gure narrazioa ditugula, eta uste degula jendea askorentzat interesgarriak izan daitezkela. Eta pixka bat komikiaren inguruan dauden estereotipo horiek, ez, zabaltzea eta jendeak ikustea komikiekin mila gauza egin daitezkela, eta mila narrazio motaentzako tokia dagoela, eta pixka bat zan, guazen zabaltzera, ez, estua dago komikiaren ikuspuntu hori, eta behar dugu gure tokia ere egin, eta jendeak ikus dezan, eskaintza anitza dagoela, eta, bazterretan egotera ohituta gauden horiek, pixka bat plaza hartzen dugun, eta ea jendearen gana ere iristen geran, ez? Hasieran egin genuen planteamendu hortan oso baikorra ginen, eta orduan pentsatu genuen peluzerako zerbait oso handia egiten eginala, eta orduan, eman genuen lehenengo gaiak bota genitunean, ez genuen bakarra bota genitun gai sorta bat, eta pentsatu genuen, segida balu, elkarrekin lotutako gaiak izatea.
Bueno, aldi berean mugatua eta zabala denez, ba, horrek aitzakia ematen du ikusteko ekarpenak eramatzaten, ez? Eta ikuste, ba, bueno, kolaborazioak oso berriak atera dira, eta, bueno, zu hori ba, oso modu diferentetan aztertua edo landua izan da, eta, pozik gaude. Bueno, hau da lehenengoa, Hori da lehenengoa. ni, Hori da zu. zu. Hurrengoak izango da? Urrengo ez dakigu. Bai, oso gustura egiten duten lana. Muralekin pasatzen da, ba, zu hor zaudela kalean museo bihurtzen duzu, eta jendea pasatzen denean, ba, elkarrizketa politiak ematen dira, eta gero ere irudiak ikusten ditu, eta hori niretzat ba, kaleak hartzeko beste modu eder bat, eta asko gustatzen zait. Eta, bueno, zu Hernanikoa zea, eta ni eskerrak eman behar dizkiot Hernaniko herri jaize, osea, ez dakit bat urtekin hasi nintzen, baina pareta pila bat pintatzen utzi diate. Ez, Tilosetako egin nuen, azpian zego nere mural bat, eta horren azpian nere mural. Osea, 3 kapatan dauden nere 3 mural. Osea, nik estali nuen nere murala 2 aldiz. Ba, oantxe zorrien inguruko liburu bat iten nahi nahi Xuxu Alberdikin. Eta gero, ba, mural bat egingo dut Azpeitilen. San Juan deiko pasabidien ingo dut mural bat. Hor ere, azpinda ona neria da. Osea, estaliko dut mural bat. Reciclarse o morir. Eta gero, ba, daukate novela grafiko batekin nabil, ba, dira urte batzuk, eta pixkanaka nijua, eta, bueno, ja gidoia oso estrukturatu daukat, bozeto guztia ditut, eta orain falta zaidana da, ba, burutzea nola baitere, baina niretzat hori errexena da. Niretzat zailena da egituratzea, pensatzea, dialogoak ondo zehaztea, gauza horiek. Orduan, bueno, ba, olako gauzak eta gero betiko kolaborazio txiki, ba, Irrien Lagunaken komik egite ditut, eta ba, hori, berdintasun sailetarako folletoak, kartelen bat beste, olako gauzak. Bueno, Azpi, ba, jolas bat plantatuko dizut. Venga, Bueno, nik molatu dut, norbaitak atu behar dut. Ez, gaina naiz horren oso aldekoa, ezkontza bai agertzen da, eta txortan egiteana, osea, morbo puro, etengabe. Plantatuko dizut, nori egin horma irudi bat, murala, norekin jungo zinaken poteban, eta noren buruan sartuko zinaken. Bale, orduan, nik emango dizkizu 3 izen, Bale. eta esan beharko didazu nor zer batetik. Dom Campistron, barkatu, Malen Amenabar eta Zakilizut. Orduan, nori egingo zenioke horma irudi bat. Nori egingo nioken, ba, igual Domi. Bai, Bai. zeba. Ba, ez da, denbora asko ezagutu detela, eta irudile bezala oso interesgarria egiten zait, eta, bueno, haizu, omenaldi bezala, ba, ez da txarra. Eta, bueno, ba, mugak zeharkatzen dituen persona badala, eta interesgarria da. Norekin jungo zinaken poteban? Malen, Amenabarrekin. Egin nuen, ba, hori, txakurgorriarekin idazketa tailer bat egin nuen, bera ere bazegoen, eta, bueno, ni pixka bertso zalea naiz, eta izu, igual koplaren bagotako genuke, bate dakit. Bueno, orduan, Zakilizuten du zinaken. Bai, Zakilixuten burun sartuko nintzake. Tumatxa. Praktika ezin hobea litzake, ez? Zakilixu beti da bigarren zentzu eta... Hori da. Ondela gutxi egontzan erronka hori, ez? Zakilizut marraztenena kristona izan zan. Bai, kristona izan zen, Joseba Larratxeke jarri zuen martxan, eta, bueno, niko workin batian aitzen naiz, eta Joseba ere bai, bueno, konpartitzen dugu kabiene, izeneko coworking hau Zurbilen, eta idea hori okizuen egia esan kristia politia, eta, ez dakit, ehundik gora uste izan ziala jaso zitunak, eta pasada bat izan duzen. Zein da gehien gustoko duzun soinua edo hotsa? Herri Joana. Burumea, ez? Hombre. Zein da gehien gustoko duzun ehundura? Nere maitearen azala. Gehien gustoko duzun zaporea? Zaporea, ba, ez dakit, sagardoa. Zagardoa gustoko duzu. Bai. Zein da gehien gustoko duzun instantanea edo irudia? Bueno, badago fotografo bat Duasno deitzen dana, eta bere edozein argazki, zoragarria. Zure crushen bat aitortuko zenidake? What's that? Crush hitza ingelesez dator eta jendeak erabiltzen du
adierazteko pertsonan bat ola erakargarria dana guretzat. Aiaren Lujanbio. Comparto. Zure lan esparrua ligatzea posible da? Posible da. Nik ez dut egiten, baina posible da. Zertan zara, superona. Marrazte. Eta zertan zara? Traketxa naiz, hemen etxeko lanetan eta pixka, sukaldian oso ona naiz, baina gero pixka desordenatua edo ez dakite, nahi baino baldarragoa bezala naiz, bai pixkat. Etxeko txukuntasuna mantentzen. Zure amets egingarriren bat? Mural bat egitea Frantzin Barrena, adibidez. Nun, Obebiliersen, dala nire ama jaio zen auzua. Da Paris kanpo kaldean dagoen emigrante auzo bat, eta Obebiliersen ingo banu, Wow. Gehien entzun dezun kanta eta zer iradokitzen dizu. despertadorian dakat Ruperren enebegiek. Enebegiek ez duten mako isuritzeko gogorik. Lehen bizitza. Eta zeba kanta hori? Badaukalako melankolia puntua, baina aldi berian pozik jartzen hauen kanta badelako, eta oso esaldi zoragarrik dazka. Iruditzen zait, lehertzen zait dena. Pau. Zuretzako eredua edo referentea den pertsona edo kolektiburen bat? Bueno, berriz, Maialen Lujanbio. Zer esango zenioke 5 urteko aspiri eta zer esango zenioke etorkizuneko aspiri? 5 urteko aspiri, lasai, hau guztia ez da zure kulpa, segi marrazten eta ondo zoaz. Eta etorkizunekoari txarrak bota eta onak ingalditu zaite, eta segi aurra. Azken galdera, gogoan dezu zuta biok elkarrekin bizitako momenturen bat? Bai, nire murala oraindik ingabia zeon tilosetakoa eta sagardotegi garaian zutani ondu ginean han goizeko lautan, ez dakit. Goizeko ordu txikitan. Hauez. Bueno, bai, baina hori pasazan, edo etzan pasa. Ez etzan pasa. Zakigu. Esaldi bat irakurriko dizut, Bai, eta zer iruditzen zaizun, eta inkluso ea asmatzen zuen norena den, bale? Eta esaldia da, gelditu mundua jaitsi nahi dudala. Mapalda. Oso simplea zer naiz igual, ez? Honen hautaketan. Bueno, oso ondo dago. Eta galdera errexen bat ere merezi nuen. Bueno, Aspi, ba, listo, bukatu dugu. Oso ondo, jugu! Gauntzea? Bai, oso gustora. Bai, eta azkar pasada, ez? Oso azkar pasada, errexak jarri dazki. Bai. Tirosetan elkarrikosiko dugu, Hori da, goizko lautan, o zaki noiz, baina... eskerrik Bai. asko. Zuri, muzutxo bat. Aio. Eharra da, eharra.